da, ni alako pluriempleora nago ohituta eta bain beldur naiz ez. Bigarren honetan nola aterako zaidan. Baina, bueno, konfiantza etorri naiz, lasai, Castillo, ez gara askotan egoten, baina hori, nahiko... Hurbilekoa gara edo, Bai, hori, nik neure buruari behintzat beti kontatzen diot nola Iruñeko poesia lehiaketetan hasi nintzen ni, joan den mende bukaeran, eta orduan ezagutu ginen, ez? Beti suertatzen ni, hau gaina harrotasun ezaten dut, beti suertatzen nintzen bigarren, berak parte hartzeari utzi zion arte. Parketil eta pulido bezala ginen, ez? Bai, berak, nire hirugarren saiak eran, aleginean, ez zuen aurkesterik izan, eta orduan nik eskuratu nuen lehenengo saria Iruñeko zerarena, eta, bueno. Orduan aurkeztu nintzen Ernestina de Txampurtinera. Bai, ni horretara nahi saiatu, baina, bueno, dena... Baina egia da, Iruñeko udaleko gile berrien lehiaketa honetatik atera dela, hoi izan dela Nafarroako kantera. Bai, batzutan instituzioek holakoak entzen dituztenean, edo duda sartzen zaizkienean zer egin hauekin, honek gauza hauek nora doazen, eta gero zerrendak ikustea dago, egongo dira beste sari batzuk behar bada, baina hemengoa esaten dizudan bezala, Ernestina Txampurtinen zerrenda ikusita ere, esaten jo, begira, ez? Enekien Katixagirre poesia idatzia zuenik inoiz, baina hemendik enteratu naiz. Eta gero beste gauza bat ere asko lotzen nauena zuri, hau aitorpena da, ni oso oroimen gutxiko, oso oroimen txarreko mutila, gizona naiz, baina zure esaldi batzuk iltzatuta bezala gelditu zaizkit denboran zehar, ez? Halako, esaldi hit batzuk izaten dituzu, orain esan duzu bat, seguruna ja dagoeneko, ez, markatuko gaituna, ez, denok daukagu alaska bat bihotzean, hori orain gutxi irakurri nizun elkarrizketa batean, eta hori ahaztu ez izanak ez du meritu handiri, baina baizeterako goatzen naiz aspaldian irakurri nizuen ez dakit, aspaldiko poema batean edo bestela elkarrizketa batean, zuretzat poesia zela, Altsasutik Gasteizera etortzen zuen autobus bat, Altsasun besterik gelditzen ez dena. Bai, hori aspaldi. Bueno, hori, bai. Autobusa zela, zorako zerbait. Bai. Eta, bai, gero, ondoren jakin nuen, gaur egungo grezieraz, metafora deitzen zaiela garraio bidei eta... Ni naiz Grezian egon, baina holako gauza bitxiak gertatzen dira greziera modernoan, sintagma dela konstituzioa, eta metafora izan daitekeela, garraio publikoaren izen bat, azkenean toti batetik bestera eramaten zaitulako, eta poesiaren definizio hori gelditu zaitez. Eta, gero, liburu hau irakurritakoan ere berriz itzuli zait hori, ez? Asko gustatu zait eta uste dut liburu honetatik gauza bakarra irakurri behar baduzue, gauza bat egin behar ez duena inork, osorik irakurri behar baita eta behin baino gehiagotan, baina nik esango nuke sarrerako testua, ez, irakurtzeko, neurri batean liburu osoko aurkezpena izateaz gain, laburpena ere izan daiteke, gauza, ez, bide asko eta frente asko irekitzen ditu, eta hemen irakurri dut beste zera bat, ez, esaten duzuk nahiago izaten dituzula karrera, autopistak, karretera txikiak baino, ez? Denborarik ez izateko, pentsatzeko, ezta? Bai, eta behar bada, ez, lotu dut poesia edo poema berriak sortzeko aukerarekin, eta... Ni asko joaten naiz kotxean bakarrik, eta orduan etortzen zaizkit ideiak, eta...
Esaldi hit hoiena nik uste dut zerikusia daukala nire izaerarekin. Nahi, handiko esan nahi dut ez. Eta esango nuke, ez dakiz zakarra nahi zen, baina bueno, oso, ez? Nire emailak izaten dira pin-pan. Eta iruditzen zait, nire izaeraren gatik idazten dudala poesia. Eta nintzatekela gai izango eleberri bat idazteko, iruditzen zait, Begira, hori... Eta naiz bertsozalea, baina oso bertsolaria naiz. Askotan, akaberako lerrotan jartzen dudalako indarra, eta ez da gauza bat oso, ez dakit, pentsatzen dudana edo, baina bai. Bai, baina hori berezkoa duzu, ez? Bai, azkenean. Gero bitxia da, ez? Zaten duzu poesia besterik ezingo zenukela idatzi, baina ez, oso genero, zain nola esan, lotxagabea da, ez? Lotxagabea ze zentzutan esan. Espuesto esan nahi, baina zitzaidan sinonimorik etortzen. Baina jendeak uste duelako poema batean idazten duzun hori guztia pasatu zaizula. Lehengoan, miren, agurmea bezegoen ari da euskaltzaindiko gauza baterako nire liburuak irakurtzen. Eta eskuartean zeukan eta esan zidan. Baina hau zuri noiz pasatu zaizu. Eta hori da kontua, eske, miren agur, niri hau ez da pasatu, ez? Eta nik uste dut nik beti aldarrikatuko dut poesia izan daitekela fikziozkoa edo eleberri bat bezain fikziozkoa, ez? Badakizu jende asko ez duela horrela irakurriko, ez dizu horrek? Bueno, ez da zurea. Azkenean, liburu bat plazaratzen duzunean, zurea da, baina ez da zurea, hor. Lehen esan duzu, nik salbatuko nuke, edo, beste hitz batutan esan duzu ez, hitzaurrea. Nik liburu askotatik, poema bat salbatuko nuke, ez dut zera pretenziosa izan nahi. Baina, horrek balio baldin badizu, hori iristen baldin bat zaizu barrenera, ez dakit, esaldi bat edo... Ez dakit, ez naiz oso pretenziosa ni gauza hauekin. Bai, kotxean asko ibiltzen zarela esan duzu, ez? Eta kotxean pentsatzeko aukera duzula eta batzutan, ez? Gehiegi pentsatzeko beldurra ere zauzen nahi zaizula. Toki askotan kontatu duzu, ez? Alaska hotela bera ere, ez? Karreterako kontu bat ere badela, eh? Pasako toki bada. Nik beti esaten dut Altsasukoa naizela, baina ez naizela Altsasukoa. Ez naiz herrik askoan bizi izan, autobiaren beste aldekoa naiz, Etxegarate aldera dagoen paraje batekoa. Orduan, garai batean handi gertu pasatzen zen nazional bat, eta hotel pila bat zeuden errepide zarrean edo. Pila bat, lekuen aula jar, Buenos Aires, hau bera, Alaska, pila bat, pasako toki bat zen, eta jendeak nik uste gelditu iten zela toki horietan, ez? Gaur egun kotxako beak dira, edo ez daukagu iturarik, edo kamioilariek ere askotan bazkaltzen dute kamioian bertan, eta hori galdu da, ez? Eta eleganteena Alaska zenez, arbelezko telatua zeukan, egur asko, igerilekoa, eta hori beti esaten dut Las Vegas txiki baten modukoa zela, ez? Oso berezia zelako. Eta nik burutan dut aitarekin joan izana, eta bizikletan edo oinez edo, eta oso teki berezia, ez? Orduan, aspaldi dago itxita, hotel gehienak itxi zituzten, nik uste iturak aldatu direlako, eta baita ere, nazional bat beste toki batetik bideratu zutelako, eta aspaldi dago itxita, baino dago, itxitura batekin, esi batekin, eta ikutu gabe. Eta, egun batez, askotan pasatzen nahi zandik, klasera joaten naizelako Goierrira, eta iruditu zen neoizko argia piztuta zeudela. Eta esan, ostra, salgai egungo da, edo, ez dakit, amets moduko bat izan zen. Ezinezkoa da, argiak piztuta egotea, baina, ez dakit.
Eta, bueno, ideia hori neukan, ez? Alaska hoteleko neoi hoiek, ez? Run hor dauzkazu burutan. Eta bapatean, nik uste liburu guztiek daukatela detonante bat. Eta izan zen, argian, aterazen elkarrizketa bat, Maili Barberri. Ez dudana ezagutzen, osea, inoiz ez dut berarekin hitz egin. Baina, bera lakabekoa da, ez? Eta Nafarroako herri bat, bueno, oso berezia, ez dakit nola definitu, alternatiboa edo, bueno, en fin. Eta handik gertu egin zuten Itoizko urtegia. Orduan herri asko eta bazkaleko asko eta gelditu ziren urpean. Eta berak esaldi bat, bueno, gainera elkarrizketako titularra zen. Nola egiten da toki baten dolua, ez? Aritu gara ez aurreko aurkezpenean dolu humanoaz edo, ez? Hizketan aritu zarete, baino tokiak, berak esaten zuen, Erauztaroko paraje batzuk desagertu indira, eta nola egin hori. Eta berak, aipatzen zuen ametsa dela dolu egiteko modu bat. Berak amets kolektiboak zituen burutan, eta berak gainera grabatu zituen hango biztanleak, ez? Lurrak eta galdu zituzten horiek, nola, ze amets zituzten. Eta nik lotunen hori nire nebiezko ametsarekin, eta hola sortzen da liburu bat, askotan. Gauza bitxi batekin. Gero, Alaska hotelak poemategi barruan ez daukain beste toki, ez? Uste dut gehiago erabili duzula, ez dakit nola esan, itxasontzi daukaten... Izotza puskatzeko joba bida. Zalantza eduki nuen sartu edo ez. Sartu zer? Itzaurre hori. Itzaurre horretan, irakurri ez duenarentzat, kontatzen da, historia bat, emakume bat ari da bere puskak biltzen. Kutxetan sartzen, eta erabakitzen nahi da zer egin, haustura baten ondorioz ari da bere puskak biltzen, eta erabakitzen nahi da zer egin gauzekin. Karo, azkenean gauzek lotura daukate personekin, ez? Lotzen gaituzte, ez? Beste batzuganako ari moduko batzuk, ikusezin batzuk dituzte, ez? Eta gero zer egin lagunekin, ez? Ez dagoelako inun arau bat, ez? Horri buruz. Eta amets egiten du garai batean Alaskan lan egiten zuen zerbitzari batekin, ez? Kaskagorria zena eta Orlando, bere ustetan Orlando irakurtzen zuena. Ordan da, pixka bat, azalpen moduko bat, nik ezakit poemek azalpen hori behar zuten. Baina, karo, Alaska zen ez toki fisiko jakin bat, iruditzen zitzaidan, karo, nik idutzi dudan, orain arte idatzi dudan zertan ez da toki, hola, gizauntako tokirik azaldu, orduan. Niri hori sarrerak bai balio izan dit, ari asko irekitzen dira bertan, ez? Bat da, orain aipatu duzun bat, ametxena, ez? Ben apuntatu dauzkat tokiak, baina esaterako momentu batean esaten du, gela aldatzen zarenean ametsak ere aldatzen dira, zuaitzen, eta gero hori, zuaitzen hizkuntzan ari zarela iruditzen zaizu loak hartzen zaituenean, isila eta adiera bakarrekoa. Esnatzen zarenean ordea, txorien lenguaia da zurea. Norabidez aldatzen zara bapatean eta goraka egiten duzu ies. Eta hau irakurtzeagatik uste dut gadu dudalan esan nahi nuren ari arte, Ez dakit, baino horrekin lotuta gero dago poema bat, amodioa, desamodioa, gonbidatzen duzula norbait zure etxera, baina azkenean zuk bukatzen duzula gonbidatuen gelan. Eta, bueno, nire liburuak badira tragikoak edo, ez dakit, ez gai oso, ez dakit, baina banaiz ironikoa eta gustatzen zait, ez dakit, kentzea pixka bat, arrenkura hori ez. Hogatu naiz esan nahi nuna, da hori, gero datorrenaren azalpen bat izan gabe ere, klabe batzuk eman ditzakelako, edo, bueno, esaterako,
nik izenburua, ez, lehenengo gauza burura etortzen zaizuna, ez, Madrilgo kantari bat alde batera utzita, estatua, ez, Alaska estatua, ez, zuria kolorea, elurra alegia, eta elurra da gauza bat, aurreko poeman ere, presentzia asko zeukana, ez, irautera poemategian, eta hemen ere, lehenengo esalditik beratik, ez, lehenago edo beranduago beti iristen da negua, elurra ez ordea. Eta orduan hasten zara, ez, euria dagoela eta, ez, hasten dela euritan eta gero aurkibidera zoaz eta 3 poema daude elurraren inguruan, baina irakurriko dizkizuet izenburuak, bata da elur giroa, alegia, ez, elur egiteko giroa, baina berez elurri gabea, elur artifiziala, eta 3. aurkitzuko badut. Elurmina. Elurmina. Zaten dut, bai, hemen hor dago bat, zerbait, ez? Simbolo bat, ez? Elurra iristear dago, elurra zerbait da, hotzaren inguruko poemak ere badaude, ez? Hotzak ekarriko duen sendaketa, ez? Eta esaten zu, bueno, honek eman dit klabe bat, beste poema liburu batzuek ematen ez dizutena, ez? Horregatik esan dut, ez dut esan nahi izan, salbatzeko gauza bakarra zela hitzaurrea, baina bai, dela portiko oso erabilgarri bat. Bai, eta elurraren bada nik askotan aipatzen dudan simbolo bat, eta aritu zarete ez, aurreko aurkezpenean heriotzak dena berdintzen du elurrak ere bai. Elurrak dena estaltzen duenez, agerian geratzen dira, normalean agerian geratzen ez diren gauza horiek, ez? Batzutan ezin gara etxetik atera, eta bueno, gure baitara jartzen gara, eta gero elurra ederra da, baina aldi berean oso zikina da, ez? Eta oso une batekoa gainera elurte gero eta gutxiago irauten dute. Eta, ez? Gero eta nik uste 10 urte barru elurrari buruzko poema liburu bat izango dela oso gauza. Bai, exotikoa. Bai. Novela historikoetan agertuko da. Bai. Poemetan. Ari naiz Ramon Andresen poemak itzultzen eta bati galdetzen nion lur malutari nola esaten zioten kopo de nieve eta esaten zion. Guk hitz bat bakarri daukagu horretarako, ez? Maluta eta jazta. Pirineotan ez dakizen bat dituzte, ez hasierako lur hori gogorragoa dena, zikina dena, ez dakizte hori. Bai, mitologia handia dago. Desagertuko da. Oso, bai, baina oso irudi potentea delako bai, gero, elurrarena. Nik beti esaten dutez, badirela elur maluten gisakoak diren personak, ez? Oso ederrak direnak, oso hotzak direnak, baina ukitzen dituzunean desagertu egiten direnak, eta elurrak badu hori, ez? Uki ezina dela edo, bueno, oso... Hala da, bai, ametxetik ere badu, gero kauterizantea izan daiteke, ez minak eta sendatzeko bidea, ez nik hala interpretatu dut. Elurra kauterizantea, bida hortaz... Ez dakit den, Ez dute hortan inoiz pensatu, baina izan... Bueno, berez sua da gehiago, ez? Baina, ez dakit zergatik, ez? Behintzat gelditu egiten ditu zauri asko ere agertzen, bueno, batzuk agertzen dira hemen, ez? Orbanak, zauriak, ez? Ez dakit nik halako lotura bat, berbada hemofilikoa naizelako eta beti esan didatelako hori. Batoma bat eukiz gero, pues hori, zelurra, baina bai izotza jartzeko, ez? Hemorragia gelditzeko, horrak behar bada lotura hori da. Begira, hori hurrengo baterako. Baina bai, badaukate
simbolo berberak erabiltzea liburu batean edo bestean, nik adibidez zalantza aukin un liburu hau atera edo ez. Iruditzen zitzaidalako, liburu egiteko baneukan materiala irautera idatzi nuenetik. Eta esaten, artean, eta ateako dut liburu bat gauza bera modu berean kontatzeko. Eta ez da gauza bat ni konbentzitua egin dudana. Horrek ez du esan nahi, orain hemen dago eta defendituko dut. Azken zera arte baino bai. Nik ulertzen dizut hori, zenik beldur bera edukiko nuke ez? Esaten duzu, behin ematen du, behin gauza batez idatzi duzula, ja azken hitza esan duzula, ez? Hori da. Ez dago zertan, beste matiz bat beti gehitzen alzaio. Eta bada fenomeno bat orain literaturan, euskal literaturan iruditzen zait, liburu bat idazten duzunetik argitaratzen den arte, tartea oso handia dela, lehen berehala argitaratzen zizuten, baina orain ez dakit argitaletxek plangintza, diru laguntzetarako eta badute olako plangintza bat, eta orain irakurrita, idatzi nuen aspaldi, eta iruditzen zait, oso irudi bortitzak direla. Ez dakit orain idatziko nituzken hain modu bortitzean esaldi horiek. Baina bai, ematizu perspektiba. Bai, hori izan daiteko nerako eta txarrako, baina nerako ere bai, ez, bestela. Askotan bultzada horiek falta zaizkigu, ez, eta... Ba, eta gero nik uste dut beti behar dela norbait, iruditzen euskal poesian daukagun arazo handienetakoa da ez dagoela editorerik edo benetan generoa menperatzen duen oso jende gutxi dagoela, eta orduan poesiarekin esan dena zorrotza eta izatera, ez? Bai, eta gaur bitxia izan da, ez dakit Twitterren atera da, ez? Beñat Sarasolak bota dolako saldi bat, ez? Bai, Min eman dizu? Bueno, mina ez, baina esan dut. Gaur Beñat Sarasolak idatzi du, eleberrigintzan euskal literaturak bai lortu duela nolako maila goren bat edo. Hori da. Mende honetan daramazzagun 23 urtetan, ez, narratiban bai lortu dela aurreko mendea nolabait gainditzea. Poesian ez bezala. Eta ez dakit norbait hau sartu den, karo. Ja Twitterren gero ez nahi sartu. Uste dut falsa modestia, Apea ere poeta baita. Bai, horrexegatik esango zuen. Egia da, bi poema liburu ditu gutxienez. Zuk gaztelaniaz ere argitaratu duzu, eta nik ez dut argitaratu gaztelaniaz, baina bai tokatu zait itzulpen batekin orain Leire Bilbaoren etxeko urak itzultzean, eta bai, nabaritzen duzu hori, ez? Zer den poeta editore, hori da. Nortasun handikoa, esango dizuna... Kenduko dizuna poema bat oso osorik, ez? Hori nik... Liburu honetan ez dut hori izan, Fernando Reik zuzendu dit, baino bea ez da sartzen eduki. Beste bi liburutan aritu nintzen Garazi kamiorekin, berez ez dela poeta. Baina bada neska bat nire lana oso ongi ezagutzen duena, eta baduna ausardia esateko hemen irudi hau ahula da, edo hau 10 aldiz esan duzu, edo hau eta hau errepikapena dira, baina... Horrekin jarraituta, egia da, batzutan oso bakarri sentitzen zarela, zeretan eta nire esperientzia personalian batzutan esaten dizute bat kentzeko lagunek, ez, edo ezagun batek, eta gero berbada izan daiteke gero jendeari gehien gustatzen zaion poema, eta edo eskerrak enuela kendu, edo kendu, horregatik berbada, ez, inkonstientzia pixka bat ere beharrezkoa da. Bai. Ausardia eta ez, bota eta ja, jo que se. Gero kanonarena dago, eta ez sariak, ze saritzen duten, zer ez duten saritzen aurkeztu baldin bazara, eta ez baizute eman, da ze sensazio gelditzen zaizun, ez baizute eman, igual ez da balekoa, ez? Bai, komplikatua da. Eta gu gara,
kanon hori ezartzen dugunak, karo, zutani askotan aritzen gara paima haietan. Bai, ja, erik izan. Ni jaurlaritzan, Nafarra naizen ez da adibidez sormen bekarik ezin dudan ez jaso, ni izango naiz epaimaikide eternoa iruditzen zait, ez? Eta ari zara zure kanona ezartzen, ez? Eta aldi berean gu, ez? Bai. Masariketetan edo lehiaketatan. Lehenago hori, beste hizkuntza batean argitaratzerena, editorea edukitzearena, aipatu dudanean, zen aukera izateko hori, aldi berean hau aurkezten ari zaren bitartean, euskeraz eta jatorrizko hizkuntzan, orain gutxi atera delako katalanez, ez, irautera permanentzia. Poemaren itzulpena. Eta hori, aldi berean gainera izan da, ez? Beste tokiak egun batean Donostian aurkeztu Alaska eta horrengo egunean Palma de Mallorcan aurkeztu permanentzia. Eta horrik, buruan ez dizu zerarik eragiten? Hola talka... Bitxia da, ze aurkezpenak oso desberdina dira Katalunian. Ze gauza literario ez hitz egiten duzu, edo liburuaz hitz egiten duzu, baina bero interesatzen zaie izugarri euskal literaturaren egoera, edo prozesu independentista, esan dizut, oso lotuta daukate, Eta zu atxagabazina bezala galdetuko dizut, ez, uste duzu? Iritzi, gu ez gaude ohituta, esan dizut, gu hemen Poetok ez. Ez da oso, ez? Eta han berriz badaukate, ez dakit, oso gu banaketa handia egiten dugu gaur egun, ez? Bai. Eta gainera beste sistema batean, ez? Sartu edo behintzat burua somatzen duzu neurrian, ez? Ikusten duzu, ez? Ezberdinen diren gauzak, beraiek ezin zaituzte kokatu, ez? Claro. Sinestu behar duzu, ez? Sinestu behar diote editoreari, ez? Zuk zarela esaten duten hori, da gauza bat bitxia. Eta gero fenomeno bat pasatzen da, eta askotan da, kanporazoa zela, baina kanporazoaz, Etxepare institutoren parekoa nola da, Espainian? Cervantes, Instituto Cervantesen eskutik. Orduan, ni adibidez, iraila joango naiz Indiara, Congreso de Literaturas Iberoamericanas. Eta euskarazko nire poemekin joango naiz, eta esatzu, hauen hartu behar dut, ez duten hartu behar, ze azalpen eman behar dut, ez? Indiara joan beharko nuke euskara ordezkatuz izen hori daukan kongresu batean, ez dakit. Ez? Ez? Bai. Pues joango naiz orduan. Ez dakit, etxean bezala gaude esango diego zerbait galdetu nahi dut. Bai, hori, joka dezakezu horrela, ez? Hau etxean bezala gaude eta edo nork galdetu aldu edo zer gauza, eta gainera gu gidoi gabe ibiltzen gara eta kasi ura gabe hori, kafe bat. Nik ekarri dut, gero horrek ematen dizu lasaitasuna ez jarraitzeko. Ekarri duzula... Bueno, ekarri dut, ze esan nuen, liburu aurkeztu nuenean, Donostian prensa aurreko aurkezpenean. Ziruditzen zait, liburu guztiek behar dutela beraien kuartada edo, ez? Ez dakit. Bai. Bai. Gainera pasatu da fenomeno bat nire kasuan, eta izan da, liburu aurkeztu nuela otsailean eta ez zen libururik. Orduan, tokatu zaizkit, elkarrizketak guztiak. Denak ditut, medio guztiak. Eta orduan, sentitu dut behar hori nolait diskursoa egituratzeko edo bizkat... Lasaitasuna ematen du, ez? Bai. Garo, eta elkarrizketa askotan liburua zute irakurri, gehienetan, esango nuke. Baina dena den, baina badakite kokatzen zaituzte, ez? Bai. Bueno, behar bada ezain beste kazetariek, ez? Baina bai irakurleek, ez? Horrek pixka bat, neurri batean, zu ibilbide luze, edo ibilbide bat daukan poeta bat zarelako, ez? Claro. Eta... Asko argitaratu dut nik. Nik uste dut, nik oso gutxi saltzen dut.
baina badaukat nolabait nik uste dut irakurle multzo bat, beti antzekoa dena edo, ez? Esango nuke emakumeek irakurtzen hautela. Bueno, hori, Impresio hori daukat, hori ikusten duzunagatik, Durangon edo, en fin, edo, mezuak edo, gaur egun gainera erreza da, idazle batekin. bai, zuzenean, tratuan sar daitezke. Bai, nik ere impresio daukat emakumeek irakurtzen gaituztela denok, ez? Bai, bueno, hori orokorra da, baina areago poesia eta, bai. Bai, hori izan nahi nuen, horrek nolabaiteko lasaitasuna ere ematen aldizu, ez, ateratzen dituzulako gauzak eta jendeak irakurriko ditunak eta gainera, bueno, zaitu baldintzatuko segurunik sortzeko orduan, ez, zure behar batetik abiatuko zara, ez? Zu, irakurri nizun beste toki batean, hau, bueno, gero beste poema batean ere titula dauka Deskarteak eta protopoemak, ez? Alegia, horrek pista bat ematen du zure lan egiteko modua zein izango den, ez? Hori da uste dut gurasoen etxera joan, ez? Eta topatzen dituzula, ez? Garai bateko edo behar da ezain... Hemen 73a. Osa 73. Zenbat aldatu zaren, zuk soilik dakizu, baina kanpokoek ez dute aldaketa nabaritu. Asko aldatu zara. Asko saiatu zara aldatzen. Espainiak berehala zartatzen zaizkizu orain. Espainiak zartatzen zaizkizu ez ezagun batek musukatzen zaituenean. Amaren etxean lotan geratzen zarenean. Deskarteak eta protopoemak aurkitzen dituzu mensanotxean. Hartutako erabakiak zerrendatzen dituzu loak hartzeko. Eta ohartzen zara, gauzarik onenak okerreko erabakiek ekarri dituztela. Neska batekin lehen aldiz oheratu eta arropa lurrean utzi zenuenean bezala sentitzen zara. Ezin da etengabe sentitu sensazio hori, beste inor ez egotea zure baitan alegia. Azkenean, ez dakit ados egongo zaren erekin, baino poesiaz idazteko 3 edo 2 gai daude, ez? Bakardadea, heriotza edo denboraren igarotzea, maitasuna edo... Bai, desesperantea da horretan pentsatzea, baina... Baina, bai, eta horregatik ni beti daukat sensazioa, Esatea gertitu gauza hori ez da gertatu. Bai. Angele galdetu dizu gertatu galdetu. Baina, egin batean, osea, bai, baina gertatu zaizkigu, esan dut, Miren Agurren galderera bueltatuz, a ber, nik oreina ez dut harrapatu kotxearekin, katu bat, bai, hori da azkenean, ez? Ba, egoera bat hartu, ez, eta horren gainean, ez, elkatu, beste ogilloa. Eta ariketa, nik uste dut, jo, ba, orain Katalunian egon naizela, Jaumak itzuli du liburua, eta nik esaten nuen, jo, nire ustez nire liburua erreza da itzultzeko. Ba, sintaxia erreza delako, eta ez hizkuntza laua erabiltzen duelako. Eta Antonia Bixen zegoen, beste aldean zegoen Jauma eta Antoniak esaten zuen, ez, oso zaila da. Irudiengatik. Eta nik uste dut, nire bertutea, ez dakit ados egon zaren. Nire bertutea edo nire indargunea edo nire zera hori dela irudiena. Ez, nik ez dut filigranarik egiten hizkuntzarekin, ez? Nik beti esaten dut, Miren Agur bada, ez dakit, indioliar batetan nire birigarroa, ez? Ez dakit, ez dut nahi, gainera, ez dakit, ez zaitateraten, soltasun hortan, azkenean, zer da poesia, hitzen hautaketa hori da, ez? Eta dena esan. Bai, eta gero adinarekin ahuldade bat bihurtzen alduzu indargunea. Ja. Nik uste dut, neurri batean nik asko identifikatzen nahi zurekin horrekin ni, ez? Gaztetan saiatzen zara, ez? Ez zaren poeta hori izaten, ez? Irudi batzuk, ez? Beste norbait irakurtzen dizkizunak, ez? Zuk ere kopiatzen, eta baina... Baina horrela hasi gara denak, Nik
galdetzen zenion aurrekoan nola hasi den idazten da. Horreko aurkezpenean da. Ni akoratzen dait nola hasi nintzen idazten. Da zen, Mondadorik atera zituen, da oraindik sartzen dira olako liburuska txiki batzuk kolorinetakoak. Oso deigarriak. Oso deigarriak eta oso berkeak ziren. Eta orain, eta bueno, garai Kabafisetik hasi, esan dute, garai guztietako, eta hoiek, hoietatik kopiatzen hasi nintzen, kopiatzen edo horri buelta ematen, da azkenean idazte hori da, handik eta hemendik hartzea, turmis horretatik pasatzea, eta gero talentoarena ja, misterio handi bada. Bai. Ja, hortan. Salmen gaizki saldu daiteken kontu bada, ez? Hori poeta gazteagoentzat utzi behar da, ez? Bai, ez dakit. Baina, bueno, nik beti esaten du, lehendabiziko zuri entzun dizut gainera. Lehendabiziko poema liburuak grazia egiten diola mundu guztiari, jende guztia dela eskuzabala, ez? Venga, promesa bada, zer esan emango du, baina, ostras, bigarrena da. Bai, hortik aurrerakoak zeure buruari ere konbentzitu behar diozu horretan zergatik jarraitu, ez? Eta... Bai. Ni badago, grabatzen ari dira eta zuko esango, baina badago poeta bat, momentu batean, bi ezautzen ditut, esan ziotena, ez dizugu gehiago argitaratuko, ze hau bera argitaratu dugu. Eta zutan, ez? Hori da nire gerra. Zenik egin izan dut hori, behar badaz dituzken ere liburu guztiak salbatuko, seguruna ez. Idaztea beste modu batez, idaztea, eta gai berberak izan beste gauza batzui buruz, hori da, meloia hor dago. Badago poema bat, Extra Life deitzen dena, eta bertan esaten duzu, ez aizula gustatzen zure poemak berri irakurtzea. Irakurriko dizuet poema, nik, ez? Irakurrizu. Nahi guztuzuk egin. Baina batez ere hortik ero jotzeko. Extra Life. Beti izan naiz buruko gaitzen beldur. Auto istripuena. Neure burua nik baino beki ezagutu nahi dutenena. Gurasoen eriotzarena. Harri lubetena. Haurdunaldi testena. Nire poemak berrirakurtzearena. Literatura, nire bizitza gehigarria izan arren. Lur zingaratsuena, hoteletako logelena, logela bikoitza banakako erabilerarekin. Ahatik, badakit lagunak eta ardurak galtzen, doluarekin bizitzen, faseak eta denborak neurtu gabe. Ohitu naizelako bihotz kontra bizitzen. Poema berez, poema osoa oso ederra da, baina, burura etorri zait, ez, aipatu dituzulako zure gazte garaiko beste poema liburu horiek, ez? Eta oraindik, ez, publikatzen jarraitzeko beharra, beldurra, ez, beldurra nahi dut, gauza berriak, ez, esateko dituzun, eta nik utzen zait, ez, ezakit, asko poesian batez ere, ez, baloratzen da, eta gizartean behar bada, ez, txinpartan diko, ez, edo azkunde azkarreko ibilbideak, ez? Orain nola dagoen poesia programa bat telebistan eman dioten poeta gazte bat, ez? Ni fenomeno bat irutzen zaidana, ez fenomeno visuala, nik ikusten dut, eta nola hitz egiten duen Mario Obrero ditzen da. Eta ez dut, baina ze azkarra da. Euskalduna da, ez? Ez? Bai, esango nuke euskalduna dela. Bai, bueno, o bentsat moldatzen da. Moldatzen da, edo buruz ikasten dit. Izan daiteke. Egin barko zaio test pasatu. Gure garaikoa zen Yolanda Castaño galegoa da, ez? Eta guke ez dugu olako figurarik izan euskal literaturan. Bueno, Kirmen, baina Kirmen ez zen... Berehala nazioarteko zen. Hori da.
Izan nahi nun, hori baloratzen da eta izen horiekin gelditzen gara, ez rimbo horiekin, baina gero, ez, aritzen dena, ez, eta tematzen dena, azkenean, heldutasuneko poema ikaragarri batzuk. Eta nik liburu honekin hori gertatu zait, ez, nik irakurri zaitut, ez, zuri ibilbide osoan beti gustatu izan zait, baina, gainera, Aldi berean zartzen ari gara. Hori zen, garaikideak garen gutxi gora bera, garaikideak garen neurria, zure kezkak ere aldatu edo beste sakontasun bat ere lortu duzu, edo ni naiz irakurtzeko orduan sakontasun hori lehenago neukana erdiesteko gauza naizena, eta hori beti da eskergarria. Etorri zen neska bat, galdera batzuk egitera, unibertsitateko ikerketa bat egiten ari zen, eta hizkuntza, nire poemen hizkuntza eta hizkuntza politikoa edo... Oso tesi gai arraroak aten. Bai, eta nik esaten nion. Noizko da liburu hau, liburu hau ez, eskuartean neukana, eta esaten nion, garai hartan, larun batero Iruñan manifestazio bat zegoen, zerbaiten kontra, edo zerbaiten alde. Osea, bada, ez dakit, balio duten poemek, osea, poema batek balio izateko atemporala izan behar du? Bai. Ez? Kaldera zaila da, ze normalian ez poesiatik esperatzen denez, ez, irautea. Nik ez dakit, ez nuke jakingo erantzuten, horregatik galdetu dizu zuri. Zureak badira nireak baina temporalagoak, klasikoagoa zarelako, bai, ez? Klasiko bitxi, arraut klasiko. Bai, klasikontzi. Dakit, baina, claro, liburu honetan esaterako ez dago erreferente ere... Historiko edo, ez? Egin ezak deskribapen bat, ez? Gainbehera horrena, ez? Nazional bataren gainbehera horrena, hitz egin ezake kamioi gidari haiei buruz, edo uniformearekin janztera behartzen zituzten kamarera haiei buruz, edo, ez? Bai, eta, hori ere ulertuko zen edo nola. James baten gauzak hartzen dituzu, gauza batzu bere garaiarekin, da bere ikanak historiarekin oso gotuak, eta irauten dute, ez? Ja, nik erreferentziekin beti daukat, horregatik lehen gora bueltatuz sartzearen kezka hori neukan, edo zalantza. Gehiagik kokatuko zelako... Gazal adibidez, enekien ze azal ekiko zuen liburuan, nik ez nuen eskatu. Eta hori, konsultatu gabe eskaini zizuten aukera nau? Eginda bidali zidatek. Eskuz egin zuen neska batek, gero ordenagailu bidez tratatu, baino... Lehenago aurkeztu den poema liburuarekin lotuta, hor ere, ez, portadan agertzen den baserria. Baina ez benetako baserria, hemen benetako zera hori, ez, adieraziko balu bezala, ez, errealitatean ainguratu nahi bat, ez? Bai, helduleko moduko bat izan daiteke. Bai. Ez du pensatu hortan, baina bai, izan ziteke. Jendeak behar du referentzia edo jendeak sinestu nahi du, ez? Horren atzean benetako zerbait dagoela, ez? Denok behar dugu helduleku bat. Eta heldulekua gain handi batean oroitzapenak dira, baina heldi berean oroitzapenek, esan dut, oroitzapenak galga badira, edo ez dakit nola zama badira guretako orduan, hor gaude, zer oroitu, zer gogoratu, nola gogoratu, bate galdetzen ziak. Akordatzen zen zerbitzari kaskaurria, eta Orlando irakurtzen zuela, eta ez, noski ez zuen Orlando irakurtzen, baina berdin da, ez? Nik Orlando erabili nahi nuen simbolo badelako, ez azkenean, ez? Virginia Woolfek idatzi ziolako, bitari, etxe galdu zuelako, en fin, bueno. Eta kaskagorria izateak ere eramaten zaitu, ez?
pelikulara ere, Baita ere, Orlando zeukalako estetika berezi bat. bai, eta oker banago hori. Kaskagorria zen, ez? Bai. Bai. Filmean behintzat bai. Filmean bai, liburuan ezagite esaten duen. Nuke jakingo. Egonako txeko dena. No, ez dakit. Dezaket gauza bat? Bai, noski. Hau sartu ze, lehen zurekin sartu nahi nun, bizitako gauzak ziren, ez ziren, baina nola galdetu duzu. Nire iruditu zait liburu izugarri latza. Baina bestalde, ematen duzu kontsolamendu moduko bat, ez? Halako, bueno, lasaitasun bat, izugarri latza eta, bueno, horrekin ez dauka galderari, baina, hori, Latza, baina galdetu nahi nizuna esan, zuk esaten duzu, hemen 45. nago, bueno, ni dauka liburu guztia markatuta, izarrez beteta, eta harridura markaz beteta, eta geziz beteta, eta oso asko gustatu zait. Esan izun gainera, itxitzen fum. Baina galdera zehatza da, idazten duzun, Angelek ere hartu dioari, ezta? Idazteaz, gauza asko hitz egiten duzu, baina idazteaz, hor hildako uso bat deitzen den horretan, sareak eta hauek eta besteak, eta esaten duzu, idazten duzu orduan, ezta? Bueno, zain dituzunak, ez daudela inoiz zure usategian, eta idazten duzu orduan. Idatzitakoak lagun diezazun bizitzen, idaztea beti izan baita sareak biltzea baino errazagoa. Laguntzen dizu bizitzen idaztea? Nik uste dut baiet. Ez dut... Hola, badakitola esan da oso... Nik beti esaten dut hobea naizela idazten duan ezkeroztik. Hobea. Gauzei gehiago erreparatzen diet, ariketa estilistikoa da, ariketa bada, azkenean erreparatzen diozu inguruari, jendeak nola esaten dituen gauzak, irakurrin behar duzu idazteko. Hala ere, ez dut asmo terapeutiko batekin idazten. Bestela, ez dakit dolu etengabe batean biziko nitzateke edo, ez? Baina, iruditzen zait, hobea naizela. Ja, ondo, bai, ez nizun horren beste galdetzen. Egokia den, baino... Ja, nizun galdetzen helburuaz, ez ondorio hori bote daukan zugan. Bai, nik uste baiet. Ez persona hobea, baizik eta... Bai, persona hobea ez dut ontasun batetik esat. Ez dut aurkitu hitza horretarako, baino... Ulertzen dut, neure modura gauza guztiak bezala, ez? Pentsatzen badut, niretik, pretenzioso izan nahi gabe, baina besteek ez daukaten zerbait daukazu, horrek ez zaitu hobe egiten. Eta da, gauza berdinak ikusi, ez? Baina ez hobea zarelako nire ustez. Baizik eta entrenatu duzulako begirada modu batera, ez? Erreparatzeko kontu jakin batzuei, ez? Claro. Diot, gero zenolako poeta zaren ere, hitzjari handikoa baldin bazara behar bada, ez duzu zertan gauzetan fijatu behar. Baina detailetan eta ez? Bai, beti nago, adi, zakit. Eta hitz egin baino gehiago entzun egiten dut. Gero jendea beldurtu egin daiteke horrekin, ez? Idazlekin oro har, ez? Ez ote zaren gauzak, ez? Testigantzak. Ez, bueno, besten gauzak erabili eta... Ez, nik uste. Baina batez ere, lehenago esan duzun beste gauza batekin, eta dakago, behar bada benetako kontu batetik abiatuta, hortik eraikidi duzunez, ez? Zerbait, pensamendu bat, ez? Edo egoera bortxatu bat, ipuinetan ere egin daiteke, edo nobeletan, baina poemetan ere bai, ez? Gau, jendea beldurtu daiteke, ez? Esaten dut, baina hori, mehabek esaten zizula, hori ez duzu bizik, baina ez da ez pasatu, burutik pasatu zaite, irudimenetik. Ja, bitxia da, ze esan duzu ez, espuesto hitza edo, ez, nolait agerian geratzen zarela poesiaren bitartez. Baina aldi berean oso emakume hotza naiz, eta distantzia, iruditzen zait, distantzia jartzen dudala bestekiko.
Enaiz oso neska irekia. Ordan bitxia da. Bai, bueno, terapeutikoa esan duzu, ez dela terapeutikoa, niri ustez ere ez da, baina tresna ere bada zerbaiterako, ez? Edo, bueno, gehigarri bat, Bai, zure nortasunean txertatu duzuna. bai, extra bat da zentzu askotan, Extra bat Eta da. gero Indiara bidaiatzeko balio badu ere. Bai, eta iruditzen zait oso nire, eman baldin badit dirurik ez dit eman, literaturak ez dit emango, baina bai nire pareko jendea ezagutzeko aukera. Eta zuk eta biok, ez dugu elkar ikusten oso maiz, baina badakigu, takit, badela gure artean zerbait, Bai. ez antzekoa izan daitekena, eta Ze, baina gaur egun jendeak lagunek eta askotan ez dute elkar ikusten, baina sare sozialen bidez, ez, badute elkarren berri. bai, Ez da hortik eta hortik ere. baina behar bada Baina elkarri irakurrita, Eta jakin dezakezu, baina tipo hau Eta- burutik joan da dago. Eta nik uste dut, lasai etorri zarela gidoirik gabe, pues bueno, Bai. genekielako, Bai, oso sarta izan naiz horretan, ni naizelako baina etorri handiko gizona, baina esaten duzun hori, ez? Ni etor naiz oso lasai, ez? Aspaldiko laguna ikustera etorriko bagina bezala, ez? Naiz eta hori traturik eduki ez dugun, ze zu irakurrita, edo zure esaldi horiek, ez? iruditzen zait, elkar ezagutzen dugu. Naiz eta xetasunik jakinez. Baina hasi naiz hau kontatzen, ez? Zure esaldi batzuk iltzatuta gelditu zaizkit, badago beste bat entzun izunean, oraindik ni enintzen berrian idazten hasia, Bai. eta behin esan zenuen, eta hori, zuk nonbaiten idazten zenuen, eta zutabeak, eta zutabe bat, Poema poema gutxiago. bat gutxiago, zutabe bat, poema bat gutxiago. Orduan, Claro, bai. eta ni horretan hasi naiz, eta ez dut esan nahi ados nagoenik, Baina askoz batzutan, gehiago idaztiko zenuke literatura zutabe generki izugarriak entzen dute. Bueno, batzutan gertatzen delako beste gauza bat, ez? Esateko beharra duzun hori azkenean ateratzen zaizu edo nola, ez? Ateratzen zaizu lagunen arteko solas batean, ateratzen zaizu amets batean, ateratzen zaizu zutabe batean, zure kezka, zure obsesioak, eta, ni ustez, mitologia hutsagatik bada ere, ez? Poesian ateragaz gero, pues hori, bintzat, erosoago sentitzen naiz, edo Jo, ni beti esaten dut, zutabetara joan da, Xabier Gantzarain egon zen bolada batean zutabeak idazten, Mexikon bizi zen, tan maite bendu zen Nadia izeneko neska batekin, da Nadiari idazten zizkion zutabeiek ziren, nire poema, edo gure poema baino bezain onak edo hobeak, eta hori ez du inoiz poema liburu bat idatzi, Xabier Gantzarain, editore baten faltagatik. seguruna. Bueno, Oskar Gazteluri gertatu zitzaion bezala, ez? Amak jakin zuen idazlea zela idatzia ze horretik, ez? Gerta daiteke. Horiek. Zagit, besterik, ze uste dut, sensazioa daukat bestela gu jarraitu genezakela luze. Hirugarren Alaska bat etorriko da? Jo, ez daukat materialik, baina nik... Ze bigarrenak beldur eman dizu, ja, hirugarrenak. Ez dakit, morain, ez daukat ezer ere esku artean. Baina, hau grabatzen ari da, eh? Bai. Orduan ez dut esango. Gero, Baina, galdera bai. Baina, zera sarrerari gabe. Zuk planifikatzen duzu zure hurrengo nola jarraitu nahi duzun, nondik jo nahi duzun hemendik aurrera? Ez da modu amets kategoria batean ere, ez, en plan, orain. Ke ba? Zu bai? Ez. Ez, baina, nik uste batzuk egiten dutela, Ez que niri galdetu zidan, ze ongi, orain esaten ari naiz, baina izenik gabe, batek esan na,
ze ongi planifikatu duzun, ez, orain ateratzea hau, nahiko nuke nik, baina berbada planifikazio bea da, ez, isurtzen ustea, ez, joaten ustea. Lehenkoan elkarren esaten ziaten, eske zure izan da, dena tokatu zaizu, dena tokatu zaizu. Liburu bat otsailean ateratzea da, Bai. Bida. Eta berbada horrelakoak galdetzen dizunak, berbada bere burua salatzen ari da, ez, berak nahiko lukelako, ez, edo berak egingo zuelako, orain egingo dut hau, horrekin ez dakit zer, ez, ni ustezko planifikazioa zen, urte asko ezer argitaratu gabe pasatu izana, bueno. Eta gero Jon Benito bat izatea eta bai, bueno, uste dut Jon Benitori denboraz irabazi diola, bai. Behar bada hortik ere etorriko da, planifikatzearen kontua. Ez dakite? Bueno, besterik edo ez badago, uste dut norbait moztu dio dela, ez? Bai, baina nik ere segituko nuke. Bueno, behar bada, Gehiagitzei. mikrori gabe jarraitu bezakegu nahi izan ez gero eta izenak eta eman da. Hori da. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik eta begari eta... Bueno, azoaz. Bueno, bai.